Pasta fresko egin beharrean, inaldu zuena da, erosi, freskoa saltzen dute, oso ona, baina egitea erreza da, eta Italian ohitura daukate, asteburuetan denbora gehiago izaten dutela eta pasta egiteko. Eta ez dauka egia esan, bainungo, zailtasunik. Egia da, olako gailu bat behar duzuela, eta txorienen ustut, daukagunetik, 2 aldiz erabili dugula, eta gero etxian 3-4 aldiz, baina ez pentsa dela gauza bat asko erabiltzen. Eta bestela arrabolakin, ez? Lodixoa geldituko litzai guke, baina, bueno, arrabolakin, etxian hartu, hori, pum, lusatu, eta ero moztu. Pasta fresko egiteko, erresa da, neurriak dira, irina 100 gramoko arrautza bat. Jazta, besterik ez, arrautza. Gero, koiaraka bat oliba olioa, gatza, botaldiu bai ero ez da zetan, baina horrekin nahikoa da. Eta da, olako sumenditxo bat egiten duzu, arrautzak bertara bota, eta ero eskuekin nazten hasi. Eta ja behin, nazketa hundiena inda daukagunean, atarako ditugu, eta kanpoan landuko dugu pixkat. Eta ero garrantzitsua da, ordu erdi gutxienez eta 2 orduero oskailuan sartzea, hau nazketa hau. Orduan, erresa da, baina bere denbora behar du, ez? Bai, baina, bueno, honekin azkenean nik pasta hau ikusi dut egiten zutena, eta ero hartu, eta sobratu ezkero, asko inezkero, izosgailuan gorde, eta bestela, oskailuan egun batzutan irauten du, Eta hugingo dituen hemen 300 gramo dauzkat, irina eta 300 gramo hiru arrautza, eta desente ataratzen da. Osea, ikusiko duzu, Famili ugari batentzako edo, ez? Bueno, bai, famili ugari batentzako segun zen bajaten duen, 600 hobetu egin. Bai, hainbeste. Bai. Eta ero, katxarroen luzatzekoak, holan lasaina inaldugu, betiko lasaina egiteko holako geruzakatako ditugu, eta hemen daukago gero pastak mosteko erabiltzen dela. Hau da, tailarinena eta espagetia egitekoa. Baina ezberdina daude pila bat, eta bueno, lehengunean aipatu genduen, ez? Mundu bat dela, gaina bakoitzak izen bat dauka. Hori da. Eta ezautu, berrako, guk uste du hemen azkenean, bueno, gaur egon gero eta gehiago, baina makarroiak eta espageteak eta tailarinetatik aparte, badaude, askoz gehiago. Eta irine erabiltzen dena, azken finen hau garikin dago, baina egia da saltokitan gerotaz eta gehiago ikusiko ditula dilistagorri pasta, txitxirio pasta, ilar pasta ere ausartzen naiz esatea, noen batzen ikusi dotela. Nik hau liburu atetik daukat, atarate italiarra, eta han agertzen da, ez egizu hemen Alessandro Rutakin nola ingen harto beltzirinak egindakoak, glutenik ez daukatena, eta horrekin egindakoa. Orduan, pixkat aldatu egiten dien neurriak, baina berdin egin dezakegu, eta bestela, betikoa, erosi. Hori da, eta geroz eta gehiago daude, ez? Pasta freskora dedikatzen dien nolako... Bai, hori da, artisau txikik esan genezak eta gure ingurun. Hemen baditu. Bai. Mirarik hainbat alditan aipatu izan digu hemen ingurun, oso ingurun baditula, Oiartzun inguru hortan. Batzuk, bueno, txorienen izan ditugu, eta bada jendia azkenean, bueno, pasta azkenean zein etzai gustatzen pasta. Hau bai dala gauza, legunean kroketakin esaten gendu. Baina ni kroketakin ezautzen dut agian jendea ezaiona gustatzen, baina pasta, eta ez dut esaten ja tomateakin, bexamelakin ero, pasta orokorrean zein etzaio gustatzen. Hori da, gero gaina pastak ematen du nolako aukera, ez? Jan dezakez zoden txaladan, tomatekin, bueno, betiko eran... Ero lagungarri moduan, errazeta honetan moduan, baina haragikin da hemen guk ez dauko ohitura, baina hemendik kanpo, haragikin eta lagungarri moduan asko erabiltzen da. Eta salteatu eta holan pasta hon bat, gainera ezberdina ez? Bueno, hemen historiak eta kontatzea dituen bitartean, ikuste duzu, hau eskua ja ondo garbituta, eta lortu behar dugu olako ore bat. Ez da itxasten, eta hau garrantzitsua da, oin, filmarekin, plastikoarekin, estali eta esan dakoa, ordu erdi gutxienez oskailura, ordu erdi 2 ordu esate dute beraiek. Eta dagoeneko ikuste duzu, tailarin batzu euskal ben zintzilik, eta oin, bueno, hau ja lantzeko gorputza hartu digu, eta egin behar dana, holan, pixka luzatu, eta arrabola haue daukate lehengo zeroa, zeroa da niko zabala. Orduan, hartu, zerotik, sartu muturre, honek aldi, sartu hor. Eta bestaldetik, uste duzu, finagoa pasatuko du batera pasatuko du. Eta horrela 6 arte. Sei da, bai, bueno, bakoitzak nahi duena, eta garrantzitsua da irina jutea botatzen. Eta hemen da, oin batian, sartu berriro, pasa bestaldera,
Eta, txaka, pixka fixaua. Eta horrela, 6 arte. Izango zen, gure pasta freskoa, ikusi duzu, ze azkarrin dut. Barrura. Zu ere. Barrura. Eta azatxoak. barrura. Zu bizian, 2 minutu. 2 minutes. En français? 2 minutes. Eta... Zeikuntza gehiago dago. Italieraz? 2 minuti!